Gursekin lotuta, PSOEk antolatu zuen 82an edo holan, ikusten zen, ondino igual interes pizka bat adierazten zutela, antolatu zuten Gursen egondako eskursino bat. Eta hori, Bilbotik irten zen eskursinoa eta autobus bat joan zen Gursera. Eta orduan da, Patxik lehen aipatu duena, joan zirela eta, ostras, Frantziak kendu egin dau hemendik dana, ez? Eta, gero ja, berak ikusi zuen hor amaitu zela dana eta hori, ez PSOE, ez PNV, ez tal, ez direla interesatu bat ere ez, ataratzeko historio hau, ez? Horrekin ere bera etorri zen, no te jode que hay un bosque, ez? Eta berak esaten zuen, hemen egon ziren judioak, osea, que judioak mugiduko dira, eta judioak egon zirelako hor Israelgo elkarte bat, Israel ez da... Baina, elkarte bat ordaintzen ari da, Gurs mantentzeko, eta mugidu izan dira hor pizka bat oroimena... Mantentzen eta gero hor dago kanposantu baten, badago judio asko, lorperatuta, eta gero republikanoak.